hitzaldi sorta batzuen, lehenbiziko hitzaldia, debatea, partekatzea. Pentsatuko duzu, eta zeinek antolatu du hitzaldia, zeinek proposatu duen, Ortizea egon diren ekintzetan, manifestaldietan eta batzuk aurkitzen ginen, esaten genuen, baina goitzuetan egin ala debate bat. Eta azken bi urte hauetan gertatu den guztiaz ez da debatea egin, ez goitzuetan, ez inongo instituzioetan, ez hezkuntzan, sanitatean, pentsa dezakegun ere motan. Orduan zan, eta nahi nuen debate bat, egia ez da inorena, baina ez da eztabaida aldaketa tsunami batean gaudela. Eta bizi garen etxea kolokan dagoela, eta sistema guztia erortzen ari da. Eta igual ez da kasualitatea, ekonomia alde batetik, sanitatea, hezkuntza printzipioak, badaude hor korporazio erraldoia mundu mailan kotarro guztian mugitzen dutena, eta hor badago azpian Europar Komunitateko proiektu bat, eta mundu mailan mundu berriko proiektu bat, Agenda 2030, eta bat. Hau izango da lehenbiziko hitzaldia, ditza, betxaina edo oso nahi desuna, oso ondo egiten duzuta, eta datorren larun batean Juanjo Martínez etorriko da. Bera da Bidasoako ospitalean zirujanoa, eta hitz egingo dugu COVID, sanitate krisialdiari buruz, txartuei buruz, eta ondo bagaude, eta hemendik ateratzen baldin bada proposamena horrela egiteko, nahi dugu ekarri 5G, radiazioei buruzko beste islari bat, Asier Arregi adibidez, eta plazaz plaza Euskal Herria osoan ibili diren Joseba Gintzona, filosofoa, eta orduan kartel asko dauzkagu, gero seguentokietara eraman nahi baldin badituzue. Eta baita ere horretzi dut Josefina Frailen dosier bat, oso interesgarria, pandemiari buruzko dosier oso kompletua, eta beste gabe. Vale. Bueno, mil esker gonbidapenagatik, eta berriz ere gustora etortzen gara Goizuetara. Azkeneko aldia izan zen ferietan egon ginen, ez dakit denbora bat. Eta lehenago ere egona gara, Goizuetan, egona gara Nafarroko txapelketa batean, hemen, aspaldi. Eta gero behin etorri nintzen liburu saltzera Goizuetara. Eta artikutza eguna zen Goizuetan. Horren, hurbil bizi gara, baina orduan Googleek eta etzuen hainbertzelan egiten antza denez. Baina aprobetxatu nuen, orduan bagenuen proiektu bat 3 lagun elkarrekin mendian lanean aritzeko talde bat sortzeko. Eta hemen APZ-etxeak saltzen zituen orduan todoterreno beresi batzuk ez nituela inoiz ikusi, eta azkenean erosi ginen jabato bat erosi ginen Goizuetan. Beraz, nik negozio inbiarrian Goizuetarri negozio eman. Bueno, pixka bat izenburuarekin lotuta, nik esaten nion, ni pixka bat atera nahi solas egitera, nire jarduera arrontetik kanpo, azkeneko 2 urtetan batez ere, pandemiaren bersio ofizialarekin ez nitzelakoz ados, eta iduritzen zitzaiten hori, nola hots gutxi agertzen ziren hori aldarrikatzen, egokia zela ateratzea, ez?
Eta, bueno, gaurko kokapena, 2 urte pasata guzti koiuntura honetan, gaurko kokapena zen, bueno, zeri buruz hitz egingo dugu. Eta igual, normalean, nekazaritzaz hitz egiten denean, nekazalguaz ja gai guziak bezala, ulertzen da gai sektoriala bezala. Edo, hor bizi diren, dabiltzan profesionalen eta dauden gelditzen diren baserritarren kontua bezala. Gero, bai, ohartu gara dela urte batzuk, elikagaia eta elikatzea eta baserritarrak defendatu behar direla, eta behar bada iniziatibak ere sortzen ari dira toki guztietan, baina egia da, gehienek nekazaritzakin duguna harremana da, elikagaiekin duguna harremana. Hau da, elikagaiak dendetan dauden bitartean, ez da horren kezkatzeko, ez? Eta beste batzuk bai izango dugula konsumitzaile kontzientea garelakoz, bilatu dugulakoz ekoizlei zuzenean erostea, edo konsumo taldetan parte hartzea, edo saskiak hartzea, izango dugu bertze harreman kontzienteago bat, ez? Baina, berez, ni kokatzen balin badugu munduaren, ja pixka nekazaritzaren errealitatea, koiuntura zabalago batean eta erlazionatzen hasten balin bagara politika bera eta nekazaritza, ikusi behar dugu lehenik aspaldi hontan politikak ez duela indar bera. Politika desnaturalizatu dela, desenergizatu dela, indarra kendu zaiola eta retorika hutsa bihurtzen dela eta benetan hartzen diren erabakiak ez dira guk uste dugun organoetan hartzen, ez? Eta orduan izan da elkar elikatu du utzikeriak, hau da, herritarren utzikeri bat, soberania bestei ematea, eta hori poliki prozeso luze bat izan da, zeren egia da norbaitzuk bai izan dutela munduan boterean irabazteko, botere politikoa irabazteko, eta organigrama instituzional administratibo bat eginda, eta galdu dugu indarra udalek, galdu dugu indarra herriek, galdu dute indarra diputazioek, eta ja galdu dute indarra estatu zenbaitzuk, eta hor ja sartzen gara geopolitikaren eremua. Zer gertatzen da geopolitikaz entzuten dugunean? Eta zer ikusi du horrek nekazaritzakin? Hain zuzen geopolitika interes ekonomikoek mugitzen zutela denondako gauza arronta bihurtu da, ez? Denondako erraten dugu honen gibelean daude interes ekonomikoak. Kolonialismoa dela, imperialismoa dela, interes ekonomikoak gehien bat, interes politikoak, interes ekonomiko batzuk bultzatuta. Baina ikusten duguna da, azkeneko urtetan, eta azkeneko 2 urtetan erten dugu, baina interes ekonomiko soila da, edo badago zerbait gehiago, ez? Horren, atzera begira, ja, nekazaritzarekin ere bai gertatzen da, atzera begira, nik ez dut nahi hau nire gauza bat izatea eta nire harrikada bat izatea. Orduan, ni ez nahi sobera luze arituko, behar bada interesatzen ez zaizkitzuen gaiez, eta denon artean behar bada solasten algara denon intereseko gaietaz, ez? Baina bai lotu behar dira herrietako harreman soziala, politika txiki eta elkarrekin harremantzeko izan dugun kultura, lurrarekin eta nekazaritzakerin izan da herri txikietan, nik deitzen diot horri herri kultura, nekazal komunitatea, herri kultura, zeren bazituen batez ere ezaugarri batzuk, ez? Eta horre kokatu behar dugu baitare komunala, eta zenbait tokietan orainik existitzen da, bazen existitzen da komunala. Eta hor ikusten balin baduzu, Espainiako historian, azkenean haien mende egon garelako, ikusten dugu hor lurrak ere privatizatu egin zirela, ez? Beti esaten dugu, erdiaroan hor zaudela batzu lur jabe handiak, egia da, baserriak hor daudela lur gabe handi batzu, bertze batzu baino, baina hala eta guztiz ere, hor egonda lur aman komuna, eta egonda bederen aiatu dena gure mende arte, eta da, zuk zure lur eremua kudeatzen duzu, baina ingurukoekin lan egiten duzu. Guk baztanen xerria hiltzen zenean,
xerri puxkak banatzen ziren inguruko baserri guztietan, eta pentsatzen dut hemen antzeko izango zela. Hau da, ez duzu ozkailuri behar, zuk hiltzen duzunean, egiten duzuna da, banatu, eta ondokoak hiltzen duzunean, banatzen du bertze inguruetan. Horren, hor badago, kultura bat eta politika bat herri horrena, politika ekonomiko bat reala. Bueno, baina gero hasten zarenean errateko moduan, politikaz, pixka bat, harremantzen politikarekin denok izan dugu esperientzia politiko bat. Kasu batean, ni zinegotzia izan naiz, eta bertze batzuk izango zinete bertze karguren bat, edo herrian, edo auzoan, edo dena delako batean, eta ikusten duzu nola zuetzaren nahi uste duzunaren dako, herriaren dako baizik, eta aizara bertze norbaiten dako, haunez kasuetan. Orduan jain dena da, teorian politika arduratzen da, gaur egun arduratzen da gauza publikoetaz, eta gainerakoa da zuzenbide pribatuaren eremua, eta bertze, baina ikusten duzu azkenean, ja, haidela, marra hori ja, haidela desagertzen, Ja, egia erran, azkenean ikusten balin badugu diruak, nola, diruaren mugimendua eta politika ekonomiko monetarioak nola egina den, nola sortu den zuzenbidea, eta noraino daien, ikusten dugu hutsune handi bat dagola gure heziketa mentalean eta heziketa hezkuntzan. Beraz, hezkuntzan erakutsi beharko gintuze bizitzako garrantzitsuak diren gauzak, eta garrantzitsua diren gauza da zure bizitzan baliatuko duzunak eta bizitza ulertzeko beharko duzunak. Eta horiek dira ekonomia eta politika, eta behar bada ez dakute erakusten zer den txanpon bat, zer nahi duen, zerke egiazki, ez delako agian interesatzen, igual interesatzen dena da gizarte modu bat eta modelo bat eraikitzea. Orduan, geopolitikan ikusi ezkero mundu mailan hitz egiten dugu, etortzen zaizkigun albisteak azkenean hala gertatzen den guzia justifikatzen zaigu gainetik heldu diren gertaera batzukin, Eta orduan ikusten dugu hau ez dela eguraldia bezala, ez dela mundu bat, ez dela bapatean munduaren garapena ez dela gure gana etorri, edo ez direla gauza gertatzen ekonomian gaur eguneko inflazioa adibidez, eta gaur eguneko krisia. Ez dela gertatzen eguraldia bezala gaur ekaitza eta bihar eguzki, Hor, badagola, jende bat planifikatzen eta antolatzen dela, eta aspalditik hasia dena. Ez dela orain hasia, Orduan, joaten balin bazara urrunera, ikusten duzu, batzuk ohartu zirela garai batean, ohartu zirela, beren eremua handitzeko nahia zuten, eta politika botere handia lortzen zutela, baina zuzen ere, hor sartuko gara, familia batzuk, dinastia batzuk, eta nola lortzen duten herrialde batzun, herrialde bihurtzen dira herrialde potenteak, eta hoien kontrola nola lortzen duten, eta denok hitz egingo genuen, denak entzun izan duzula, Ameriketako Reserva Federala esaten dena, eta Rothschild dinastia hori. Horren ikusten duzu, justo hori dela, 18. mendeko aspalditik heldu den jarduera bat, eta ez dena gelditu. Ez dena gelditu, eta erran daiteke, hori hala ulertzen alditugula munduko gertaera nagusiak. Ulertzen aldirela, irakurtzen aldirela, munduko gertaera nagusiak aitzineko mendetatik, Eta kokatzen algarela zein dira ze egiturak sortu dituzte edo ze interes daude edo ze indar daude gobernu guztien erabakien eta estatu guztien erabakien eta politikari
guk telebistan ikusten ditugu politikari horien gibelean, ez? Eta hori ikusten dugu ja, bigarren gerra mundialaren ondotik, politika monetario bat ezarri izena, eta ja utzi zen urretzko patroia, hau da, dirua ja hasi zen emititzen balorerik gabe, ez? Petrodolarra deitzen zaio, ez? Eta petrodolarrarekin ikusi duzu, azkenean orduan hegemonia bat bazagoela mundu mailan, ez? Kasu honetan estatu batu harrena, mundua zatitzerako orduan, munduan hegemonia izaterako orduan, funtzionatu behar zenuen arau horien menpe, ez? Eta arau horiek zen, hain zuzen ere, ekonomia eta industria, eta gerraren ondorena eraikitzeko behar zen dirua, hain zuzen ere, ikusten dugulakoz, gerrak ere ikeragarrizko negozioa direla ikuspegi ekonomizista industrial hortatik, ez? Hau da, desegin gero egiteko diruaren mugimendua eta inbertsioak dirua mugiaztea da bankoi interesatzen zaiena eta bultzatzen dutena etengabe, ez? Eta hor ja, kokatzen gara, ja, bigarren mundu ondorenetan, eta hola ulertzen dugu, ordutik ona gertaera nagusiak, ez? Ikusten dugu, Estatu Batuetan garbitutuzten lehendakariek zeren alde egin zuten eta ikusten alda benetan zerengatik garbitu zituzten edo kendu zituzten paretik, eta gero ikusten da orain hegemonia hori behar bada kolokan jarri dela eta azkeneko organismo internazionalek jarri dutela reprisa eta azkeneko erabakiak hartzen diren eremuetan erabaki zutela ja, bigarren gerra mundialetik erabakia zutena zen, bueno, ja nagusigoa lortzen nahi gara eta implantatu behar duguna da orden berri bat. Ez? Guk nahi dugun gizartea estaduen eta beren erabakien gainetik. Eta horretan lanean egia da ari direla aspalditik. Zeren, hor denek entzunen izanen duzue Bilderberg kluba, zeinek parte hartzen duten hor, eta Davosko foroa, eta hor ja nola idatzita dagon mundu berri honek izan behar dituen ezaugarriak. Mundu berri honen ezaugarriak idatzita daude, eta ematen du horretarako lanian ari direna. Noraino, hemen gelditzen zaizkigun zalantzak da, noraino indar bakar bat dago hor benetan Davosko foroa, Bilderberg, indar bakarra dago mundu honen jabegoa eskuratzen ari dena, lortzen ari dena, planifikatzen ari dena, lantzen ari dena, edo ote dagon indar bat aurre egiten diona maila horretan bertze mundua. Egia da, hor kokatzen dutela, edo kokatzen dugula batzu bederen pandemiaren gertaera, hor kokatzen da ere bai, Rusia eta dena kokatzen delako, geopolitikoki koiuntura horretan, Rusia eta Ukrainaren artekoa, eta hor gelditzen den zalantza bakarra da. Dagon ezagutza, lehenagoko ezagutza zarra, inon ikusi ezko ez duguna, deitzen zaiona da, konozimiento antiguo, ez? Jakinduri zaharra dagona. Bai munduko kultura zahar gehienek erten zutena, ez? Beteko den, batzu deitzen diete profeziak, betetzen ari diren, eta hori kultura hori hor dago, hori esaten da, edo daude, eta kointziditzen dute gertaretan, eta orduen egia dena da, momentu honetan ados gauden gauza bakarra da, zibilizazio hau honek porrot eta egin duela, ez? Eta ikusten dugu ezaugarriak horiek dira. Deshumanizazio ikeragarria, ez? Denok galdu ditugu printzipioak eta baloreak eta saltzen gara, saltzen dugu gure bizia jornal baten truke, denok funtzionario esan nahi dugu, dena kontrolatua dago, jerarkizatua dago, lehen militarren jerarkian esaten zen zuri ordaintzen dizugu lan egiteko,
eta ez pentsatzeko, orain hori esaten da hezkuntzan ere bai, ez? Jerarkia bera dago eta zuri ordaintzen dizugu hau egiteko eta etorriko zaizu inspektorea eta esango dizu, edo etorriko zaizu, eremu guztietan, galdu da autonomia, galdu da erabakimena, galdu da humanizazioaren, ematen du, zibilizazio honetan diruak agintzen duela, ez? Dirua da, eta hain zuzen ere, dirua da erabiltzen duten mekanismoa dena kontrolatzeko eta dena esto, ez? Bueno, igual honekin aspertzen zaituztete, zeren hori ez da nire fuertea, eta esaten nuen, aukera bat zela, benetan ezagutza zarro edo profesiorik gertatzen balin badira, gaude hirugarren mundu nuklearraren ataritan. Batzun arabera, izango da 50 urte, egun urte edo ez dakigu, baina ataritan. Betetzen nahi direlako zurratz batzuen ustez, edo izan daitelo. Egiazki, ari balin bada, beste ikuspegi batzuen arabera, eroriko dira laizter mundu orden berri honen ingenieroak, zuzendariak, eta 200 urtetan agintzen egon direnak, eroriko direla laizter, eta berez eroriko da, handik eratorri den jendarte hau, edo gizarte hau. Eta gizarte hau eraiki da, ez da berez etorri, eraiki da eta horretarako erabili da beren tresneria. Kasu honetan, tresneri ikusiko dugu jendearen burua ez dela kontrolatzen bakarrik modu batera, modu zibilino, modu izkutu hauniz daude, eta lehenago apaizak indarra handia balin bazuen, eta boteroietako bat Vatikanoa da, aspalditik, esaten duten beste hau Vatikanoa ere hor dago ere bai, boteroietan, Eliza kontrolatzen du, Elizak gero berak bultzatu zuen, eta Elizaren barnean batzuk bultzatu zuten, egia absolutua, jainkoa, egia absolutua zientzia bultzatzea, eta horretarako jakintza hori sartu zen batez ere hezkuntza guzian, horrein egia absolutua, eta horren erabilera egin eta horren kontrola izan. Batez ere, hain zuzen ere, oinarri bat, elite horien oinarri bat da, ezagutza historikoaz jabetu dira eta abantaila hartu dute. Eta badute abantaila bat, eta inteligentzia militarra den kontrola dute. Inteligentzia militarrak esaten dut teknologia, eta frogatu da, teknologia dutela herritarren eskura ez dagona, eta erabiltzen dutena, hain zuzen ere, teknologia uniz pasatu direnak jendarte zibilara militarrek erabili dute. Eta nekazaritzan ere bai, nekazaritzan ere nitrogeno minerala, lurrak ongarritzeko erabiltzen den ureak eta nitrogenoak eta horiek oinarri dute lehenbiziko gerra mundialean erabili zen nitroglicerinan. Eta pestizida, glifosatoa, gaur egun denok pixa egitean botatzen duguna, gure pixa analizatzen balin badugu, denok badugu glifosatoa. Pentsazazuen nola dagoen desuminizazioa, hori izan zen Amerikarek Vietnam hango basoak erretzeko erabili zutena. Horren, teknologia, ez hori bakarrik, etxean dugu mikroondasa ere aeronautikatik heldu da, hegazkinek erabiltzen zuten, GPS-a bera ere, internet bera ere, eta azkeneko aurrerapen, deitzen dioten aurrerapen teknologikoak, ikusi behar da aurrerapena den edo ez, baina hala deitzen zaie, eta gure formazio, gure heziketa formazioan, gure kontrol mental hortan bakarrik badago ja sartua, eta hor ados egongo dira espektro politiko guziak, eta da, jendartearen aurrerapena teknologiak ematen dutela eta zientziak ematen dutela baina. Eta egia da, nik horre kontrapuntu bat jarri barbatzaio hori da, teknologia eta zientziak aurrerapena, jende honek aurrera egitea zer da? Zer da? Progres hori aurrera egitea zer da? Zer ezkutatzen da? Innovazio eta ikerketaren bidez, ez?
I+D+I, ez? Innovazion. Eta hori da etengabe entzun duguna bombardeatzen dakutena, ez? Hori da bide bakarra. Eta bombardeatu eta ja sartua dugu jendartearen bide bakarra dela garapen keria, ez? Neurri handi batean, hau da, azkenean modu horretan sartua da jagoia, ez da eztabaidatzen, digitalizazio buruz ez dago eztabaidarik. Ez da egongo inoiz, ez da inoiz egon, azkarregi doa eztabaidatzeko. Ez gaude preso, eta azkenean digitalizazioa denen onurako aurrerapena da, teknologia da aurrerapena, ezin da eztabaidatu, hoi denen onerako da. Ez? Eta azkenean ikusten dugu digitalizazioa badaiela jendearen kontrolaren bidean eta jendearen deshumanizazioaren bidean eta are gehiago, badaiela transhumanismoaren bidean. Egia erran digitalizazio horrekin eta gaur erabiltzen ari den teknologiarekin ja gizakia eta makina bat egin nahi dira, ez? Orain dugu smartphonea da aparato externo bat, ez? Baina gure bigarren burmuina da, hurrengo pausua da smartphonea gure gorputzan integratzea. Eta hori ez dago hain urrun. Hortan nahi diren, Donostian ari diren neurozientzialariak horretan nahi dira. Eta hitz egiten dute de neuroderechos. Hitz egiten denean zuzenbide bat sortu behar dela da arazoa sortzen ari delakoz. Orduan, gerra nuklearra, fizikari energia nuklearra sortu zutenek esan zuten Manhattanen, hau ez dugu nahi gerran erabiltzea. Gezurra da. Zuek sortu duzue, eta esaten ari zarete, zertan erabil daitekeen. Neurozientzialari hau esaten du, gu badakigu ja buruak nola kontrolatzen aldiran, baina hau da gaixotasun mentala sendatzeko. Hau da Parkinsona, hau da Alzheimerra, karo, eske orain ez dago esterik. Zartzen dena ez da osorik iristen da kriston ez dogin. Hau da, hortarako. Baina beraiek esaten dut ez, baina sortu behar dugu, neuroderetxoak edo sortu behar dugu zuzenbide bat ebitatzeko hori. Ez, zuek lan egiten duzue, eta ikusten dugu Euskal Herriko Unibertsitatea eta ikerketa zentro guztiak Amerikarrekin aspalditik nahi direla lanean. Amerikarrekin eta Amerikarre Unibertsitate horiek dira hain zuzen ere, hardware, ez dakiz zer, lur jabeak dira Afrikan. Patenteak sortzen dituzte bioteknologian. Dira herritarrak beren lurraldetik bidaltzen dituztena, bai, txinatarrak ere bai, ados. Orduan, helen erran dizuet ez dakit indar horietan dago, Estatu Batua eta Txinaren arteko borrokan dago konjuntura aldaketa izugarria sartu delako txinatarrak imperialismo ekonomikoan. Txinaren kasua ere bai ikusi behar da ber ze kokapen duen, importantea da kokapen, elite horiek kontrolatzen duten edo ez. Edo elite horiek kontrolatzen duten parte bat eta ez, berdin Rusiakin. Elite horiek zenbatetaraino kontrolatzen duten Rusia eta zenbatetaraino kontrolatzen ez duten. Putinen gaineti dauden edo ez, Xipinen gaineti dauden edo ez, edo Xipin eta Putin frente egiten ari diren orden mundial berri honi, ez? Bueno, azkenean joaten ez toki batera sobera errex, ez? Baina nekazaritzari etorriz. Hau kontestualizatzeko nekazaritzara etorriz. Orduan, guk nekazaritza sektore primarioa, lehen sektorea. Eta nekazaritza bakarrik ikusten da modu honetan, modu partzial batez, modu sektorial batez, eta ez da analizatzen inoiz bere osotasunean. Zeren hain zuzen ere, mundu modernoa, mundu industrializatuak sortu ditu bertze ikuspegi batzuk. Eta da ingurumena. Ingurumena sortu du, eta ingurumena da hiritar batek ingurua ikusteko modua. Horrek erran nahi du ez dela parte. Utzi duela parte izatetik, lur horren parte izatetik. Lur horren parte diren bakarra dira jendarte komunidadea, landa komunidadeak, herri gu izan ginen dela gutxi arte, nik esate dizuete Bigarren Errepublika desamortizazioak eman aitzinetik, herri rurala zela, industrializazioa beranduago etorri zela, industrializazioa hasi zela lehenik Inglaterran, Txina dela atzo arte landa herria zela, eta landa herri hortan ez dago ingurumenik, zerrengatik? Hain zuzen ere,
landa eremuan ez zaiolakoz lurrari kalte egiten. Eta lurran ez da hondakinik sortzen. Eta beraz, ez duzu ingurumenaz. Ari gara nekazaritza ez industrializatua, Ari gara nekazaritza industrializatua, lehen esan zen, nekazaritza industrializatuen gerrarako erabili ziren bi horiek batez ere nagusiki eta gero makinazioekin, ez? Makinatzean nekazaritza, baina aldatu ziren lanabesak, tresnak, nekazariak, baztanen badago hitz bat, eta ja galdu da, baina gure zarretik da lurraren neurria, gizalurra. Hemen erabiltzen da gizalurra. Han belai txikia ziren, eta gizalurra dira 375 metro karratu. Gizalurra zer da? Persona batek, gizaki batek, egun batean lantzen alduen eremua. Hau da, gizakiaren neurrira egindako lurra. Lur horretan, zu lantzen bali mezu, zuk ez duzu hondakinik sortzen. Zuk ez duzu horren. Gero, asmatu dute orain, baita ere ikuspegi moderno eta hiritar batetik asmatzen da ekonomia zirkularra. Eta hondakinak berexi, hondakinak birziklatu. Ni izan naiz, baztanen hondakinen birziklatzearen arduraduna, baina azkenean ikusten zu ez dela kristorik birziklatzen, egin behar dena da ez sortu, klaro. Bizigaran garaian eta hitz egiten dugunean digitalizazioaz ez dugu esaten zein behar dugun hondakin guztiekin. Eta esaten denean, sortzen denean eta nahazten denean esaten denean ekonomia berdea eta digitalizazioa, eta erten duzu, ekonomia berdea eta digitalizazioa, baina digitalizazioak ez du energiarik behar. Hau da, esaten dagute interneten goibel batean informazio guztiak, gure datu guztiak edo, nonbait almazenatua daude. Hor energiak kostoa handia behar dira. Horregatik, gero sartuko gara gauza gehiagotan, eta nekazaritzaren garapenean guk ikusi izan dugu gehien bat Europa mailan Euskal Herriarendako eta guretako aldatu zirela zuzen ere 86an orduan zen Komunidade Ekonomika Europea, edo Europako komunitate, ez dakit nola ditoko zion, batasuna orduan, eta horren sarrera, ez? Hau da, orduan eztabaida zen aurrerapena dago Europakin, eta bestela gelditzen zara Afrikarekin, ez? Eta hor ja sartzen zara entidade handiago batek egiten duen nekazal politikara. Horren, nekazal politika jazen erabaki zen Bigarren Gerra Mundialaren ondotik behar zen elikagaiak hiriak handitu ala, nekazaritza industrializatu da, hiriak handitu ala, industrializazioa handitu ala, herriak desagertu dira eta desnaturalizatu dira, ez? Bihurtu dira loiteko tokiak, ez? Orduan, ja, 86tik aurtera ja hor sartu ezkero, orden sortu zen sindikalgintza, nekazal sindikalgintza ere bai, horrekin batera, hain zuzen ere, hor kokatzen algaragu, hori ezagutu dugu, eta orduan zen importaziorik ez. Ja zen, lehenago, adibidez ni suertatu izan naiz Madrilgo Coajoango nekazal sindikatuan, eta Kanariasko nekazari batek gerten zaten, familia bat hazten zela platano landaketa hektarea batekin, ez? Eta gainera, ematen ziola familia bat hazteko. Familia bat azteko, eta erten zuen berak izan, para ir a la universidad, erten zuen, ez? Bueno, segun matrikulak gaber nola dauden gaur egun, ez dakit, baina, eta nekazaritza familiarra existitzen zen. Hau da, familia bat ateratzen zen altzen aurrera, hemen kasuntan, baserri batean errango dugu, ez? Baserri batean edo familia bat ateratzeko modu. Ja, Europan sartu ezkeroztik, ja bide bakarra zen, karo, industriak eta jabego pribatuak eta zuzenbide merkantilista, zuzenbide pribatuak eta bakarrik ulertzen duten modu bakarra. Modu bakarra personak bere kontura lan egiteko, eta da enpresa bihurtu behar duzu. Zu bihurtu behar duzu enpresa bat, eta enpresak ja aldatzen da. Enpresa ja bihurtzen da mundu industrializatu eta ekonomia monetarioaren eremua. Lehenagoko baserriak ez zuen funtzio
lehen esaten duten funtzio monetarioa. Hau da, erreintegrazio, lehenago baserritan etzen konturik egiten. Ez ziren numeroak egiten, etzen kontabilidade gramaten. Bizi ziren, bizi ginen, eta subsistentziatik aparte zerbait saltzen zen. Gero ez ja enpresa behar duzu izan, orduan enpresa izateko, ez? Etortzen zaizkitzu handik eta hemendik erranez hori nola egin behar den, ez? Garo, zuk ja merkatuan lehiatu behar duzu, merkatuko prezioak gaude dira, eta horren, ja sartzen gara Europako batasun eta nekazal politika hori ja galdu duzu. Lehen esan dizuetan ja, eta zuzen sektore primarioa da, zure elikagaiak dira, eta zura lurrarekin duzun harremana edo. Alde batetik, lurrarekin harremantzeko modu aldatzen duzu, eta zure elikatzeko zure baliabideak abandonatzen dituzu, eta hasten zara ahazten ginenaz. Eta azkenean sartzen gara denok filosofia industrial horretan, ez? Hau da, behar dut soldata bat bizitzeko eta baserriak ez dit soldatarik ematen, eta orden azkenean jendea pixkanaka erortzen gara, eta orden galtzen da bai kultura bat, bai elkar laguntzeko kultura bat, elkar harremantzeko kultura bat, eta jartzen gara ja, eta gelditzen direnak enpresa izan behar du. Enpresa horrezek hartzen du, behar duzu haunditu, behar duzu aldatu, behar duzu teknologia, eta bihurtzen zara enpresa bat etengabe ekonomiari ematen diozuna, baina zure buruaren esklabu, alde batetik estutzen zaituzte, eta azpitik eta gainetik. Alda, industrializatzen zarenean gero eta dependienteago zara kanpoko elikagaiaz, kanpoko energiaz, kanpoko makinariaz, eta gero eta gehiago sartu behar duzu hor. Beraz, gehiago produzitzen duzu, baina kriston kostua dituzu, ez? Eta gero, gainetik zapaltzen badizuz eta esto zapaltzen badizute, ikusten dugu, gaur egun ikusten duguna. Hau da, abeltzainak berriz ere gelditzen direnak protestan, distribuzio kate horien aintzinean, hamburguesak banatzen ez dakit nongo merkatuan, eta, klaro, logika horren arabera, ja ez duzu, ez subiranontasunik, ez nortasunik, ez da zure lur eremuan. Sartu zarelakoz, haien ekonomian, eta haien dimensiotan, eta haien ezaugarrietan. Eta orduan, sindikalgintzaren akatsa zer da? Akatsa da, nila utzi nuen pankarta baten gibelian egoteaz eta diskurso bera botatzea, zen, hau ja alperrik da. Ez dago nekazaritza, eta Nafar gobernuakin biltzea ere bai. Nafar gobernuan zuzendaria dago gurekin sindikatuan zagona. Ez da zer aldatu. Hemen daude lau egun funtzionario. Nekazal departamentuan. Lau egun funtzionario. Zertako, Europatik heldu diren laguntza gestionatzeko eta gutxi gehiago. Eta ingurumen arauditegi hori aplikatzeko, eta guk zerbait ustiatzen nahi, zerbait egin nahi balin baduzu, ezinezkoa bihurtzen dizute. Azkenean, lau funtzionario dituzu, hortarako, eta bihurtzen zara azkenean, eta gero egiteko behar duzu hain zuzen ere exigentzia batzuk motakoak, eta egiaran bai egin dezakezu, eta ilusioa dena egin dezake, baina denborakin ohartzen zara, zere buruan borroi bihurtzen ari zaila zerengatik ez duzulako zuretako denborik, eta persona batik entzen balin badizu denbora beretako, aizara persona anulatzen. Bihurtzen aizara persona bat, persona nola erten dena, persona hori bihurtzen da azkenean erloju bat, ez? Persona bat mekanikoki lan egiten du, lan bera egiten du, eta azkenean, kasu honetan badu erabakitzen denean, ematen balin bada urratsa, aldaketa bat zuzenean saltzera produktuak eta ekoizpena txikitzera eta aldaketa bat egitea zure lur eremuan eta autosufizienteago, autonomo izateko eta zuzenean saltzera, bai badagola satisfazio handia eta da bertako erosleek edo konsumitzaileek eskertzen dizutela eta badagona harreman bat sortzen dela, ez? Bueno, Europan, lehen esan dizuet, Europan sarrera
eta evoluzioa eta norat eraman duena da, Europako politika agraria hortan azkenean, esaten dizuet, hemendik egiten dena da segidismoa, eta gainera, bultzatu denean kasuntan Nafarroan, bultzatu denean nekazaritza mota hori, hain zuzen ere, hor sartzen da baita ere, diru publikoa, zenbat xautu den nekazaritzako obra publikoetan, kasuntan ari naiz ureztatzea, eta Nafarroko kanala. Nafarroko kanala ikeragarria da, hipotekatu du Nafarroko nekazal departamentuaren aurrekontua, orduan partida gehiena joan da, nekazaritza ez den zerbaitetarako, hau da, obra baterako, Eta gero, kamuflatu dute, beti bezala, obra publikoak egiten dira, ekonomia mugitu behar da, eta inbar direlakoz. Egin dira aeroportuak eta ez dira erabiltzen. Egiten dira, da azkenean, politika zentzugabe desumano hori, hau da, ari gara denen onurako egitean gezurra. Eta Nafarroko ubideara eginda, eta hori esaten zen, baita ere, ez dela nekazal ureztatzeko bakarrik, baita ere jendeak edateko dela. Iruñeko mankomunitateak badute erabiltzeko aukera, Nafarroko bideko ura. Baina ez dute erabiltzen garrastia delakoz. Badute Nafarroko hiriak, mankomunidadeak gestionatzen du ura, eta konten, zen ura privatizatzen ari da baita ere. Hau dinamika privatizatzailea ailatzen nahi da iskin guzietara. Estatu Batuetan diseinatu zen privatizazioa eta merkatu ekonomika diseinatu zen Chicagoko eskolan esaten zuten, gure intentzioa etzen dena privatizatzea ere, baina Estatu Batuetan kartzelak ere pribatua dira. Orduan, ura privatizatzen da, Nafarroko ubidearen inguruan sortu dira kriston enpresa pila, ura horren gestionera ematen dutenak, eta sortzen dituzunean olako monstru horiek jateraman barzaile, Hau da, eta orai berean esaten dute tuteraraino iritsiko dela, ja bigarren fasea da, baina badaramagu honekin, ja 30 urte, eta iraungo du beste 30 urte, eta dena da, gasto publiko. Zer behar da hontarako? Nork ordaintzen du hori? Nondik heldu da diru hori ordaintzeko? Nola egiten da? Hori egiten du ekonomia monetario batek, nola egiten da? Nork egiten du, nork bultzatzen du? Next Generation. Next Generation fundazioa, gau da, zorpetze publikoan jasaten, haunditzen ari da, segitzen dugu dinamika horrekin, eta dinamika horrek eskatzen duena da fondoak edo dirua nonbaitetikan jartzea eta monstrua elikatzea. Baina herritarrak gero eta gutxiago behar dira, zen azkenean azpiegitura honek desegiten ditu paisaiak, desegitzen ditu lan egiteko moduak eta sortzen da konzentrazio partzelarioa. Konzentrazio partzelarioa nork egiten dute? Ingeniero agronomoek uraren gestioaren arabera. Urak erregadio inporta zaizu eta horren gestioaren arabera. Eta gero zertarako? Industria tomatea egiteko? Azkenean gero Marokostik tomate hori ekartzeko, Erran nahi dut, azkenean bihurtzen da industrializazioa hori eta ez da Santa Sekulan amortizatzen. Eta bitartean desegin da hango lurraren erabilera tradizionala, hango ureztatze tradizionala, aldatzen dira paisaiak, egiten dira makroinfrastrukturak eta gero gelditzen da hor, esaten den bezala, un muerto, Eta hori dena nekazarien modernizazioa, garapena eta betiko leloak. Betiko leloak daude, ikusteko. Eta gero, gero orain ikusten da, azkeneko ja urratsa, sobereztek luzatzen ari naiz esto, azkeneko urratsa ja da, Europako nekazal politika berri horretan lehenago ikusi gure Europako batasuna sortu zenean batez ere nekazaritza industrializatzeko zen eta batez ere lehenago badaude hitz batzuk beti erabili izan direnak, Eta da, nekazaritza seguridad alimentaria erabiltzen dute, seguridade alimentaria. Horrean, segurtasun, elikagaien segurtasun. Hau da, beraiek saltzen dutenean nekazal politikoa da, hau da, jendarteak elikatzearen segurtasun horik, bigarren gerra mundialetik gosetik heldu dena, Gosea zagon, orden produzitu behar da, eta benga, etengabe produzitu behar da, gero eta gehiago produzitu behar da, eta horretarako esplotazio handiagoa behar dira. Segurtasun alimentaria erabiltzen da seguridad alimentaria, eta horren arabera egiten dira politika guztiak. Egia da, industrialki elikagaiak ez direla
falta, gainera elikagai gehienak badakizue gero konsumo katean galtzen direla, alde batetik, konsumo kate horretan ondatzen direlak batzuk ez direlako saltzen, bertze batzuk ez direlako iristen behar diren tokira, eta beste batzuk etxean botatzen direlako. Baina zentzugabekeria alde guztietan. Baina nekazal politika horretan erran daiteke hasieran faseka joan zela, hasieran Europar Batasunaren, Komunitate Ekonomikoaren nekazaritzarako zen 60% presupuestua. Hoi joan da txipitzen urtetik urtera, eta gero ja Europar Batasuna sortu zenean, ja pasatu ginen 27 herrialde izatera, presupuesto hori txipiago da, gehiagon artean banatzeko, eta gainera benetan diru laguntza politika hori izan da, alde batetik hasieran esaten zuten nekazariak egongo zirela bermatzeko, baina azkenean egin dutena da indartu korporazio, indartu dira lur jabe handiak, eta gehiago hartzen zuen lur gehiago zuenak, edo gaitasun gehiago zuenak, orduen indituena da pixkanaka nekazari txipienak edo desagertarazi, izan da desagerketa anestesiko bat. Eta orain erran daiteke ja konjuntura honetan baliatu dela, hau da, ja zuk ezin duzu zure eredu horretan segitu, baduzu lan egiteko beste nonbait uzten duzu, eta ja ematen du kapitala ja mundu guzian ari dela lurreta zohartzen, sartzen, eta ja azkeneko entzungo duzu koajeko edo nekazal sindikatuak hitz egiten dutela la uberización del campo, edo ja gelditzen ari dela baita ere korporazioiek eta inbertsio fonduek toki guztietan daude, eta toki guztietan, baina ja lurra ikusten da hor lurra estrategikoa zaiela. Lurra bereganatzen dutela. Eta entzutzen ere, ja denarekin gelditzen ari direnean, eta gure elikagaiekin gelditzen balin badira, ja ematen du, urrats batera daudela gure bizitzaren erabakiak beraiek hartzeko. Urrats batera daudela. Eta hoi bai dela fenomeno bat orokorra. Gero eta nekazaretik gutxiago, eta sartzen ari direnak ja dira enpresak, eta enpresa horiek atzean inbertsio fondoak dituzte, ura privatizatzen nahi da, lurrak ere bai, beraz elikagaiak azkenean modu berezne. Eta hau dena saltzen da, agenda horietan saltzen da, baina saltzen da objetos de desarrollo sostenible. Hau da, garapen iraunkorra, bertze hitz bat, iraunkorra edo jasangarria, bertze hitz bat, ederki hartu dutenak, baliatzen dutenak, korporazioiek deitzen diote jasangarria, eta esaten dute ekonomia berdea izango dela eta biodibertsitatea bultzatzen nahi dela, baina bertze alde batetik ikusten duzu oligopolioak eta monopolioak indartzen nahi direla, baita ere nekazal eremuan, eta ikusten duzu nola makroproiektuak dauden toki guztietan, eta nekazal makroproiektuak segituko dute izaten, hemen ere Araban ere egin nahi du, eroskiek egin nahi du tomate zornitzeko kriston hor duzue herriberalde hortan, hor duzue ja ensaladak plastikotan daude toki guztietan, nahi baduzu hartzen duzu ensalada bat, eta ja garbitua eta guztia dago, nola dire, florete eta kriston. Eta ematen duena da, beraiek ja urrengo urratsa ja ikusi dute lehen erran dizuedan garapen zientifiko-teknologioen artean dago bioteknologia. Ja bioteknologia da medizinaren eta nekazaritzaren etorkizuna. Eta karo, harrigarria da ikerketa zentroetan zenbat gazte, unibertsitatera joan diren gazteak, edo gazteak, farmazia, biologia, medikuntza, azkenean sartzen dituzte biokimika ikasten, bioteknologia ikasten, eta lehiaketak, dena zientzia, emakumea sartu behar da zientzian, lehiaketak, eta azkenean sariketak dira, eta
Lehengoan bat, Nafarroako Unibertsitate Publikoak ja badu ere bai bere taldetxo bioteknologia eta taldetxo bate lehiaketa batean Estatu Batuetan sartuko ziren. Bueno, pandemiaren garaian gaixotasun mentalak hazi dira eta orduan, suizidioak izan dira COVID-a zildakoa baino gehiago. Hemen daukate, hor daukate, ahi ba, COVID-a zildako baino suizidio gehiago dira, eta guk egin behar duguna da, frogatu denez, ertzetan sortzen den serotoninak eragin positiboa duela, gaixotasun mentaletan sortu behar dugu, da proteina sintetiko bat, enzima sintetiko bat, eta hori lortuko bagenu, sariketa horretan lehiatuko ginateke, eta izango zen kriston aurrera pausua, Parkinsonaren aitzinean ez dakiz zerbait. Hau da, lehenik, jendea itxaropenik gabe uzten dugu, ilusiorik gabe, galdu du agian bere negozioa, bere zen, eta gero ematen dugu soluzioa horretarako ere, absurdo. Baina bioteknologia ez da bakarrik ere, bioteknologia bera erabili nahi da, eman diren aurrera pausuak ezagutzan, eman diren zientziaren eremuan, eman diren eta da, ama zelulek duten gaitasuna tejidoak sortzeko, bere eragin terapeutikoa positiboa dela, baina ja sartzen gara hori amortizatu behar da. Hemen ikerketa bat kostatzen balima sartu balin badira, 1.000 milioi euro sartzen dira ikerketetan. Por cierto, ja ez da diruri sartzen molekula mirakuluetan. Molekula lehenako eredua zen antibiotiko mirakuluak eta bakunatan sartzen ziren, lehenako deitzen ziren, adibidez antihistaminiko bat, Bizkaiko farmazetika handi batek, orain denak anpliatzen nahi dira, bai Bizkaian, bai Nafarroan, denak anpliatzen nahi dira, terapia genikoa egiteko. Baina terapia genikoa gainditua dago. Gaur egun badakite, egiazki dakitene, badakite epigenetika gainditzen duena. Geneak ez dutela funtzionatzen esaten den bezala. ADN-ak RNA sortu eta arek proteina sortzen, baizik eta ADN-an ingurumenak, epigenetika horren ingurumenak baldintzatzen duela. Eta hori badakite, hori hor dago. Baina hala ere segitzen dute terapia genikoaren erabiltzen, kasu honetan esanez, xertuak izango direla eta babestuko gaituela gauza batetaz edo besteaz. Baina baita ere, etorkizuneko elikagaietaz. Elikagaietaz ikara, haragi sintetikoaz. Haragi sintetikoaz ikertzen naizen bazagon Donostian ere enpresa bat. Ez dakite grafenoenean edo nanoteknologia parke hortan bazegon bat. Eta deitzen zioten euskaldunak oso listuak. Haragi etikoa. Etikoa, sintetikoak entzen jozu eta etikoa. Eta baita ere dago esne eta deitzen diote fermentazio, prezisiozko fermentazioa, zelula mekin kultiboak, eta ja hori da berdea. Ja ez dugu aberek sortzen duten metanoa, behiek pentsatzazu sortzen duten metanoa, eta gauden emergentzia klimatiko egoera honetan, eta hori gezurra ematen du, urruti dago, hemen dago. Ja komerzializat, ja badira holako jatetxeak Israelen, Singapurren mundu mailan badaude. Hori, eta bertze moda honetan lagunduko dugu, euskal gastronomiak lagunduko du. Euskal gastronomia ere sartua dago. Unibertsitateak hartu du, gastronomia, unibertsitateak zetako hartu du. Eskaintzeko, merluza etxako no sé kuantos, lenguan adurizek ezaltzuna trafeto txiki bat. Orduan, euskal gastronomia, eneko atxak ere bazuen proiektu bat elkarrekin NASAn lanean ari den Barakaldoko fizikari bat Euskadi Irratian hitz egiten duena. Eta pandemiarekin gelditua zen, baina ura eguneroa izen, egunero edo maiz aldiro esaten zuen, haragiak sortzen zuen karbono, jartzen zuen hirugarren arrazoia zela haragiaren, eta egia da, guk ez dugula defendatuko inoiz, animalen erabilpen industriala. Eta animaliekin lan egiteko moduak daudela. Eta badakigula zenbat kutsatzen duen kaparrosoko, baina hain zuzen ere, beraiek ja
beraiek ja, hasi dira finikitatzen, beraiek sortu zuten industrializazioa zen. Greenpeace ez zatzuela pentsatu lau gazte borondatezu direla, Greenpeace bere kontrolatzen dute eta bere bultzatzen dute, eta orain bidali dute makrogranjen aurka. Greenpeace, baina makrogranjak daude, badaude dela 50 urte. Eta daude dela 50 urte, baina, claro, zerbait bultzatzen denean, lortu behar da, aitzinetik jendea iritzi publiko zure ganatzea. Eta eran ez, las vacas contaminan, haremos leche sintetika. Ezingo dugu, esne biologikoa, ez? Eta salduko dutena da, irudi hori, araiaren kasuan ze salduko dute? Hiltegi industrial horietan, abereak nola hiltzen diren, eta gero gainera, emergentzia klimatikoa hori denetako rekurrentea da, ez? Emergentzia klimatikoa ja izango da, eta justo, nik ez dute, ez naiz mintzatuko, horri buruz, modu batera edo bestera, gaiz komplexua da, zabala da, ez? Klimaz, orain dela 4 egun aztertzen hasia dira, datuak hartzen ari dira, eta hitz egiten da, egia absolutua eta berdaderoa balitz bezala, eta lehen hitz egiten zen ozonoko zuloaz, ez? Lehen hau zen ozono zuloa, orain ozonoko zulorik ez dago, ez dago, orduan, gezurra zen orduen, gaur esaten dena, hemendik 20 urten buruan, ikusiko dugu nola, kadukatu den edo agian ez den modu berekoa. Baina bai, ikusten duzuna da, sistema hau ja hain dago biziatua, hain dago zeldua, aldaketa bakarra ja ez dela talde politikoetan edo sindikatuetan edo betiko gauzak eginez, ez? Betiko gauzak eginez, nahi balimozu zerbait desberdina ezin duzu egin beti egin duzunaren arabera, ez. Kontua da, horretarako lehenik behar zarela jabetu eta indartu, eta elkartu eta konfiatu eta hori txipitik egiten dela. Txipitik, hemen musean txikira egin behar da, ezin da hundira egin. Zeren, bai, lehen esan dizuedan geopolitika nagusi horretaz batzuk saltzen nahi dira, hau gainean ere konpontzen nahi dela. Nik uste dut ez dela gainean konponduko. Norberak bere herrian subiranotasuna irabazten izan behar duela. Zaila da mundu hau iritsi garen punturaino, eta lehen esan dizuedan hildotik, nik uste dut herri txikietan, elkar ezagutzen garen tokietan, elkarrekin komunidadea indartzean dagoela. Komunidade sortuz, eta hemen egin nahi zen den bezala, gauza hauetaz solastu zeren, mundu bizi maila honetan ez dut denborik ezertarako. Ez dugu denborik gelditzeko. Bilgurak inbar ditugu zumez, ez? Ja, ez du... Bueno, gasoila dagoen prezioakin igual alain berdira, ez? Baina ez da bizimodu honen ezaugarri bat da presaka joatea inorat ez ailegatzeko. Ez? Horre atzean dagoenek igual erratu, Afrikarrek esaten dute gutaz, ez? Europarrez, ez? Erlojua badute, baina denborik ez. Eta egia eman, edozein ikuspuntutik ikusita, beti aitzaki bat dugu, ez gara iristen inorat, eta ez gara iristen, eta orduan, eztabaida politikoak nola ematen dira? Non ematen dira eztabaida politikoak? Komunikabidetan. Komunikabidetan, eta zein da gaurreko eztabaida politikoa? Gaurko eguneko eztabaida politikoa zera, norat iritsi gara? Macron eta Le Pen? Eta Espainian, CNI eskutsa telefonika? Txorra da, nori eskutsa telefonika? Ez dut egin behar, badakite dena kontrolatua dago, ez nori eskutsatu bakarrikan, antza denez, gu entretendu egon behar du joko politiko horrekin, nahizu eskutsa telefonikoak, eta ze eskandaloa, joder, kon independentistak kontrolatu ustela, eta hoi da horko politika?
Hoi da gaurko politika, komunikabe begiratzen balin badigu. Eta gero, bertzea arrisku bat da, gaur egunean mundu digital horretan ikusten duzue, hau lehen esan dizudan esne artifiziala lantzen ari diren enpresa horiek, startup deitzen diete. Eta ja ez dira, igeltseroak ez dira behar, igeltsero digitalak behar dira. Lehengoan Nafarroan esaten zuen batek, hoxe, behar zituztela igeltsero digitalak. Igeltsero digitala izateko ez duzu unibertsitate formazioa izan behar. Hau da, txipak egiten, hori ikasten da klase batzuk emanta, eta igeltsero digitala behar dira. Eta sortzen nahi diren enpresak, denak startup horietakoa dira, hau da, denak interneten, hau da, mundu erreala bihurtu behar da virtuala, gure mundua bihurtu behar da virtuala, eta mundu virtuala, pentsatzazu zer den burua, eta mundu virtuala bihurtu behar da erreala. Horregatik, enpresa guziek niri ja bidali dataten, ni arras reazioa naiz, dena internetetik funtzionatzeko eta nire datuak, nire ekonomia, nire haziendakin, telematikoki eta gauzoiek, baina ez datzute beste aukerik eman behar. Hau da bidea eta ez dago beste aukerik. Hemendik jo behar duzu, ez? Eta ez dago eztabaidatzeko, bueno, igual eztabaidatuta eta okerrago izango litzateke, ez? Zeren jendea ja sartu gaituzte eta ikusita belaunaldi batzuk, zeta belaunaldiek eta burua horretara egina dutela, hau da, zenbat eta azkarrago ibiltzen den sakelekoa, zenbat eta azkarrago ibiltzen diren aparatuak, zenbat eta azkarrago daien dena, hobe, ez? Eta, karo, hori zibilizazio berri bate bakarrikan aldatzen. Osea, nahi dut, hau mundu hau ez dagoela ja aldatzeko, mundu hau dago zerotik hasteko. Bueno, zait igual sartuko gara, ez, iritzi emante txanda batean edo egonez rato bat. Bueno, ez dakit. Burura etortzen zaizuen edo galderaren bat edo igual, karo, nik azaritzen ez. Igeltseroa nik uste dut, igeltseroa beti beharko ditugu, eta goizetan ez dago ja igeltsero hori etxera etortzen zaizuna. Bueno, hau da esateko lanbide primarioak beti beharko direla eraikuntzan adibidez. Etxeak beharko ditugu. Janariaz aparte, dena sintetiko egiten baldin badute, egingo dute, Robotak. Ez da, zerbait esan dutena eta ados ez zaudeten edo bertzik uspegi edo galderak edo zerbait, pixke bat. Europan sartzea sortu zuen, dependentzia ekonomiko ez? Bai. Bueno, lehenik estado bezala, estadoak ere azkenen korporazio merkantilista dira, Hemen dena da merkantzia, trafikatzen da jendeakin, trafikatzen da organoekin, dena da trafikoa, Eta estadoak, nik ez dakit daude zuzenbide, nazioarteko zuzenbidea, baina dago zuzenbide naturala, eta dago zuzenbide itsasoaren derecho maritimon, orduan, nik ez dakit zenbatetaraino lotua dauden estatuak ere, eta estauden sorrera bera ere, ez dut aztertut ez naiz politikoa eta zientzia politikoa, baina estatuak berak, igual, haien tresnak dira, hasieratik, Baina, bueno, berai, estatuak hornitu ziren gaitasun batez, gaitasun politiko batez, zu Europan sartu zarenean, gutxi duzu dena. Udal batek, claro, ni udaletxeko zinegotzi izan ditzenean, bueno, a ber, ley de administración local, a ber, ze jartzen duen hemen, eta esaten duzu. La hostia, guazkenean hemen ez dugu erabakimenik. Hauteskundiak egiten da, jendeai pentsatzeko demokrazian gaudela, eta orden deno sinesten dugu hemen demokrazia badugula, botatzen ditugula gauza, baina botatzen dugu zer? Zer botatzen dugu? Impuestoa, kotxen zirkulazio impuestoa goratu behar den edo ez den goratu behar? Obren tasa 3 laura igo behar den, horretarako behar dira hainbeste zinegotzi. Usten balin baduzu, erabakimenaz udaletxe bat,
bertako administratiboek eraman dezakete udaletxea. Bueno, de hecho, pasatzen da, udaletxe txiki askotan idazkariak eramango udaletxea, ja, alkatea, gero eta denbora gutxiago izango du horretarako ere. Baina, orduan, eta importantea, politika ekonomiko batean, politika monetaria izan behar duzu. Ez baduzu politika monetarioek, bertze batzuk, eta klaro, nola izango du politika monetarioa? Espainiak ez du Europak. Ez alda, non egiten dute? Pues, funtsetan eta banko zentraletan. Horretako daude banko zentralak, eta lehen esan dizuen, Reserva Ameriketako hori dirua nola egiten den, petrodolarra. Hain zuzen eroarein, guzti gertatzen nahi den guztiak lotura izan dezake horrekin. Ikusiko dugu, orai bedian, Rusiak saltzen duen gasa, rublotan kobratzen hasi da, eta horrematen du, Txinak ere bere monetanen atzean, balorea jarri nahi duela, ez da itala izango den edo ez, baina ematen du ja hegemonia galtzen nahi dela orain arteko imperio batek. Eta orden horrek sortzen alduen gerra. Gerra handira joan daiteken edo ez. Baina beti ere, eske ez duzuna da eta gero diskurso politiko batek ezin du bere erabakimen politikoa galdu. Uzten du politiko izatetik. Baina Europan sartzea izan zen lehenik bertze moneda baten, bertze ekonomia eredu batean sartzea, eta zure erabaki nagusiak bertze batzuen esku uztea. Eta orduan ikusten zuen, nekazaritza politika erabakitzen denean, han Komisio Europarrean daude ez dakitzen bat funtzionario diren. 5.000 funtzionario dire. 25.000 dira? Bueno, ez dakit. Ez den dimentsio horietan zaila da, hanka sartzea zenbakikin erresa da. Gero erabaki behar denean nekazaritza politika, han dago ingenieria bat. Baina atzetik daude lobiak. Lobiak eta zein dira lobiak? Transgenikoz ez dugu hitz egin. Transgenikoen gaia, zen hirugarren oinarria lehen erran dizu, lehenbiziko zen abonoak, pestizidak, eta gero jada transgenikoak, ez? Transgenikoen, pentsatzazu, lehen erran dizuetan terapia genikoaren erabilera, bai, eta, bueno, hitz egin dugu nahiko horretaz, eta, baina bai, Europan sartu ginen, eta hala ere, pentsatzazu zer egiten duen, zertara dedikatzen den, aktoreak dira, erran nahi dut, Macron aktorea da, aktuatu behar dute, kamaren aitzinean aktuatzen nahi daz, Zelenski aktorea da, Zelenski bakarrik, Pedro Sánchez ere bai aktorea da. Orduan, aktuatzen dute, asesorek diskursoa prestatzen diete, eta dena da, gezur bat, eta, karo, okerrena da, besteak ere joko horretan daudenean. Saski bat ustelduta dagonean, saski bat, besteak usteltzen ditu, eta politikan joko horretan ari gara, erran nahi dut, eta bukatu da ezkerra eskuinaren arteko esto, zen ikusi dugu ze pasatu den, Podemos M15 ze pasatu den, ez? Koleta mozu du, eta jazta. Ez? Adibidez. Adibidez, baseko jendek zein ezake, adibidez. Ez du indarrika, baseo bat ez du, jendek emengo napar badiz, zein ezake. Galdera da? Bai, hoi da, denon galdera da, denon galdera da, kontua da, buru jabetzeko gai garen. Burua, estruktura mentala. Orduan, erran nahi dut, guk ikusten dugu sistema biziatua dagoela, ez dela funtzionatzen, deshumanizatzen nahi dela, ez dugula denbori. Badirela, hauniz gauza, bertze batzuk gauza positiboak ikusiko dituzte. Inoiz baino beki bizi gara. Askotan arrasia dela bestekitea, eta gute ez zitea. Bai, ez dakiz. Zer esateute txarrikoek? Iripen asko ematen dit horrelako zulo beltzean sartzea. Eske ematen du dena kontran daukagula eta... Bai, egia da, igual horrela ikusita, igual, ez dakit, elkarte horretan hobeki zeuden, musikakin eta trago hartzen eta bai. Bai, ni pixka bat ez da, iduritu zaitola, printzelada batzuk lotzen dutenak bata bertziakin.
Osea, nekazaritza ez da industrializatuten lehenago behar balio lehenbiziko momentu batean bilatu zela, behar bada, elikatzearen behar hori, baina gero ikusten duzu nola ja dena merkantilizazio bat dela eta sartzen dela hor Oso kontziente naiz eta gero... politika gezurraren artea bihurtzen da. Bai, oso kontziente naiz pentsatzen dut ez azkenean ez dakit ze kapazitatea daukagu benetako informazioa lortzeko eta analisi objektibo bat egiteko ez azkenean denoi jaten dugu zerbait. Baina niri kostatzen zaite dena gaizki. Batzutan pentsatzen dut ez dakit. Ez dakit, gaztedian niri badukat esperantza. Guk ez dakit ikusiko dugun hemen baina nik uste dut beraiek beste zerbait daukatela. Ez dakit, igual guretzat ez ditugu lertzen, iruditzen dakigu ez daukatela interesa, ez direla implikatzen, ez dutela pozik, baina iruditzen zait beste modu batean ikusten dutela gauzat dute, eta bai, esperantza pixka bat badaukat. Ez dakit. Unibertsitatera joaten ez diren nengan gehiago. Okerrena da, nola... Nik eluiar zientzia eta teknika... Ikasten dugu berak nahi dutena, ez dute bultzatzen umeri bere izakera izatea, alde batetik. Hogei deiekin semeak unibertsitatera jatzen. Hoi da, platanoena zen hemen baserrian 10 behiekin ere bai, denbora batez. Familia bai. Ez zegoen aire akondizionatua, ez dakizen bat telebista, ez dakizen bat telefono. Bai. Lehentasuna zen beste bat. Beste bat zen. Orduan, Bai, ez. Urak toki batera, urak korrenteak alde batera egiten du, ez? Eta igeri errexago egiten da korrentearen aldera, Amorraiek ezik, Eta horiek badakite bizitzen, Ura manso balin bada igual, Segur geldoan igual, ez? Bizkat etorrezik burura, zeintzuen politika komun eta saldu ziguten, baserriketan abetzen zen dilotuta, besteko, indartzeko eta ez? Urten kasua da, leheno erun bat baserri zauden martxan, familia hondik aziz gainera, da beste garaia ziala, horrek erameten zuen herritan bizimodu hondi izatera, mugimendu izatera, eta gaur egun baserri uste bizigana gaude, 5 edo hola. Eta zuten azin da pila bat bertzo gaur bizirauteko, eta klase bateko bakarra bazo, horren diru laguntza faiatzen badizo, edo zerbait pentsun prezio ikarri jotzen bada, edo arriskun ditzen za, eta horren gor behartzen dizu, bigarren pausu bat ematera, edo ikareskatzera baita ere, ez? Eta azkenen dioten za, zuzantzunan enpresa bezala funtzionatu hartu, bai, garai baten zitzen zinean, hartzen okina, jateko bat zinun, familia bat zinun, eta lotuera bat bat zegoen handia, eta gaur egun korriente horrek santzunak individualizatu digutela pila bat, eta bizitzan ritmokin zailua da, izatzen iristera, bileratara, edo zenekura, eta ni horretzen ez, jubilatu batek behin izan ziena, ezkari. Gure herrin leheno taberna bat zeon, tenda bat zeon, eta baserri desente zauden marxan. Pixkanaka baserrik itxizian, eta denda itxizen, eta taberna itxizen. Txikikoz, gero eta biztan egutxio, dinamika hori mundu mailan, ez? Herriak gusten dira, pentsazazu Afrikan bidali dituztela, beren lurretaik.
edo beste toki batzutan, ez? Edo gero emergentzia klimatikoekin ja ez da hitz egiten deforestazioaz eta horri buruz ez? Dena da karbonoa. Bertzek ez dute zer ikusirik kliman, ez? Kliman bakarrik karbonoak zer ikusia du, ez? Beste gainerako faktore guztiak dira aipatzen, baina bai zuhaitzek eta dutela paper garrantzitsua klima baten ezaugarrietan. Eta deforestazioa, monokultiboa dago Afrikan, dago Brasilen, dago eta transgenikoak egiteko, ez bada palma olioa, hau da, elikagai kalitate industriak ekarri duena da elikagaien ezaugarriak aldatu ditu eta kalitatea galera eta baina kontua da hor badagola bai guk baserriaren alde negatibotan beti entzun duguna eta kulturalki sartua dena normalian relazioa du balore materialistekin. Igual behar bada, erraten duten balore materialistek erraten du lehen erranduzuna, ez? Joder, ez dugu, ez? Telebistarik edo telefonorik edo aire giroturik edo azkenean hori gabe bizi zaitezke ez oinarrizko pertsona batek oinarrizko lehentasunak zein dira, ez? Elikatzea eta jaztea eta harremantzea, ez? Eta etxe bat erten dena da etxe bat izatea, bueno, edo sabai bat izatea, ez? Baina orain ez dakigu zer nahi dugun, zer behar dugun, ez? Eta orden balore espiritual hori galdu da eta balore materialista nagusi da. Eta hortan dago koxka, guk egia da baserritar kulturakoak gauza negatiboaz elikatu gaituztela eta horrik ez du lagundu, ez? Baina jarri digutena da, beti zuri gauza negatiboaz elikatzen zaituzte eta bestea jartzen da ez den bezala, oso polita jartzen da, ez? Baina lantegietako lana, lantegietako baldintzak, kanpoko baldintzak ikusten dugu gero eta okerragoak direla. Bai, zenbait kasutan konpentsatu dira garai batez, baina esaten dugu, ja hori industriak ematen zuena ja bukatu dela, ez? Hurrengo iraultza, laugarren iraultza horrek industria bat izango da, baina industria bat teknologikoagoa, digitalagoa eta orduan hor ere eskulana ez da beharko. Eta hor daude, hor dago oreka. Nola egiten duzu azkenean enpresa handienak Euskal Herrian, automobilgintzan jaritzen direnak, nola egiten duzu eraldaketa hori? Hor ikusten dituzu, bai, sindikatuak auto elektrikoa eskatzen, ematen du hori, baina nola egiten duzu eraldaketa hori, zen hurrengo inbertsioa egiten den automobilgintzan, izango da milaka lanpostu kentzeko. Egiten dena. Horretaz egiten dena, korporazio handi batean, eta sartu ditzanean lanean ere fabrikan, orain dela eta adostute. Iritsi ginen izatea, 130 pertsona, 230 pertsona lanean. Eta enpresa fakturatu zituen 22 milioi euro. Orain gara 110 pertsona horrela, eta fakturatuko dugu justo bikoitza. Eta planak, COVID-arekin eta gutxiago fakturatu dugulako, bestela 20 milioi fakturatu behar ditu. Eta 20 milioiek dira, orain dela, 10 urte hola. 15 urte, ez, gehiago. Osea, denboran, da, bikoitza produzitu, diruan, jendearen berdinarekin. Hori azkeneko 15 urte. Bai, munduan funtzionatzen du kalkulo ekonomikoekin. Hor kontua da, betiko teknologia baliatzen balin bada guri laguntzeko, baina baliatzen dena da, dirua irabazteko batzuk eta kontrola nagusitzeko eta ez da baliatzen erran dezagun denon onura bilatzeko, ez? Eta gero, lehen erran dizudana, kontua da, industriak
beti ekoitzi duela hondakin bat utziz. Eta ez dio soluziorik ematen hondakin horri. Ez? Ez dio soluziorik ematen. Saiatzen da modu batean edo bertzean, baina hortxe gelditzen da. Eta teknologia guzti honek, ikusten duzu zein behar dugu hainbeste sakelekoekin. Aldatzen ditugu aldiro, ordenagailuak zenbat tresneri da. Zaborren nora doa. Harrituko gineateke ikusiko bagenu non dauden. Ze zementerio ongo dira nortik. Ez? Ustez dugun tokietan antxe montonak eta montonak. Hori da kotxe bezala, guanegia, benikutu batzutera kotxe elektriko. Bale, ordu, gasoilak egiten dudera, bakizu, kontaminazioa. Eta nire galdera da, eta kotxek eta elektriko egiteko, zein badia, zerkar nuklear gehiago, non sortu bat zo. Hori gado? Bai. Orain energia berdea da, nuklearren. Bai. Nola jokatzen duten gurekin, harrigarria da. Ez que esate dizute, nari gara eta jadeneak gordo denean esate dute. Zu, pentsatzen dute gainera, ez que hori da dominatzen dutelako teknika mentalak, Dominatzen dute eta estudiatu dute, eta ingenieria neurozientifikoa dago horren gibilean, erran nahi dut. Badaude, gainera, demostratu nola persona bati iritziz aldatzen aldiozun, edo struktura ideologiko aldatzen aldiozun, edo zein gaiari buruz. Edo komodo bizitu gara. Beldurgarria da. Sartu eta ez du jendeko ez da galdu hori pentsatzen. Azkenean kontsumitzen du, Baina atzeka joan. Gauza guztietan bezala, ez? Azkenean ezagutza batzek, esperientzia batzek ematen datzu kontzientzia bat, eta kontzientzia horrek ekarri behar datzu aktuatzeko bertze modu bat. Eta hau ari garen honetan, hau inberduna konpartitu eta laukatu garen, zeren karo, laukatu garen zaila da eraikitzea komunidade bat, laukatuen artean, baina ez nekatu, ez erren dute, bueno, gu segituko dugu. Claro, hau ez da batzuk arrangote hauni joan zaio edo hau ez pixka bat, ez? Edo hau euskalo edo hau orain profeta goirran zuen, grazia mazaten nire kuadriako herriko batek razen eta. Bai, orain profeta! Ez? Baina kontua da, bueno, zuke hola pentsatzen balin baduzu, bueno, tira, ez, aitzinet, ez? Nahi dute, hau dut, Bitor eta Biok hemen nahi gara kriston bidea egiten, bera, nire txoferra da, nire arrautze kontsumitzaile honena, eta gero nire hitzaldietan lo gelditzen da beti, baina, bueno, normala da, ez? Beti, nire hitzaldietan. Bueno, gainera hemen esan behar dizut, goizuetara ez nuen nahi eskutsik torri, eta Patziko Perurenaren liburu irakurtzen nahi naiz, ez dakit irakurri hau zuen, oso polita, bidean nago, azkenean lo gelditzen horria honi zuen, baina oso liburu polita, goizuetan bada kantuari buruz da, goizuetan bada gizon bat deitzen dena Trabuko. Eta orduan, bueno, ni iritsi naizen puntu arte, animatzen ditut goizuetarrek zeren nik uste dut gaurko munduko eliteak inspiratu zirela Berdabion. Hain zuzen ere, Berdabio jarri zituela bertsoarek, baina hain zuzen ere ematen du Iruñeko kartzelan sartu zutela berak txamponak egiten zituelakoz. Monetak egiten zituelakoz. Orden Fondo Monetario Internacional ikasi zuen Berdabioren gatik, gutxi gora bera kontemporaneoa dira, Berdabio eta reserva, eta esango zuen, Ameriketako reserbak egiten bauten nik zergatik, ez? Ez? Gauza. Zein zan Berdabio? Goizuetar bat? Da, Berdabio zen, bueno, ez dakit, hain zuzen ere, goizuetan bada gizon bertsoie jarri zituen. Trabuko. Bai, hoitxe. Bai.
Goizuetan bada gizon bat, deitzen zaio Trabuko, hitzak ederrak bihotza falso, sekulan ez zaio faltako, egin dituen diligentzian, berari zaizko damuko. Ongi oroitu adi, zer egin nuen elaman, difuntu horrek izan du balu jarraikilerik lesakan, orain baino lehen egongo hintzen, ni orain nagon atakan. Nere Andreak ekarri zuen anaztikan dotea, obelukea ikusi ez balu berdabioko atea, orain ez luke arkedukiko dadukan pesadumbrea. Nere buruaz ez naiz oroitzen, nola ez naizen bakarra, azitzekoak horrutzi ditut, bi seme eta 3 alaba, jauzerukoak gorde dezala, ama ume horien aman negarra. Bueno, hola zerbait da? Liburu polita irakurria duk? Bai, liburu polita, bai. Gertatzen dena da ja, letratiki horiek eta ja betaurrekoak eskatzen ditu. Garo, bi letra ja, artxiboetara jotzen dutenean, ja, betaurrekoak eskatzen ditu. Bai, beltzak. Ongi, bueno, ikusten balin baduzu uzten dugu hemen edo izuna. Unaiz, ikestuk? Deusertekorik edo, berson bat edo. Batik eta txandatu biek. Basarria bera eta hor baituan, basarrik handitu ziren eta kosmelizazo edo nun bai. Bai, anekdota bat. Bai. Makinaria handia sartu zen. Bai. Eta laskotxik ez du erosiko kosme dauden makinik, gero bizitza hor pasatzeko hori gordaindu ezinik. Bai. Hoi, bersotan esan zian? Bersotan bota Bai. Nik entzuna nian, Kosmek, Kosmek bota zuen, hain zuzen ere, Lazkaotxikik joan beharra zuela edo etxeko lanak egitera, ez? Edo baserriko lanak egitera. Eta besteak botazioa nola, honek ze lanak izango ditu 3 hauntz eta 2 behi edo eta 3 olio edo olako zerbait botazioen eta gero erantzuna eman ziola. Bai. Hoi da beste erantzun hori torri eta beste etortzen zait burura Salvadorrek Egile Horri. Egile Hor Bergarako bersolaria. Eta, karo, esan zuen berso saioak garaiz bukatu behar zutela, Frantzak joan behar zutelako, zetxera. Eta honen Salvadorek erantzion, Frantziara etzela inor joanen, handik etzelako inor etorri. Hori da kultura populala, herri kultura hori da. Hori, ni ohartzen nintzen, nire garaiako, lehenagoko xarrei, zenbait gauza ez nizkiela ulertzen. Solasten zutenean, zenbait gauza, beren esateko modua euskaraz zarrean, eta da gauzak iradoki egiten dira edo sugeritu, bigarren hizkuntza hori, ez? Ulertu behar duk, ez da garbi esaten. Ematen da entzutera edo aditzera edo, eta nik xarrekin batzutan Lanbide eskolako zuzendaria, Euskalduna Jose Urroz beti hitz egiten zuen modu horretan. Eta Euskaldun duzenean Lanbide eskola langile guztiak, irakasle guztiak ziren gipuzkoarrak. Eta orden, egin duzuloaz, garen agurra zen egin duzuloaz, alagurtzen delako, eta hortik hasita ez zuten gizona ulertzen, kriston paketea zioten. Eta galdera bat, zuk
Nola ikusten duzu nekazaritzari, baserri bizi berri bat emango zaiola? Argi dago, bera doala, bera gero eta baserri txiki. Hau da enfokea, nik erten dut enfokea, eta da enfokea. Enfokea solasten da nekazaritza ekologikoaz, elikadura buru jabetza. Hitza honi zeltzen dut. Eta guzi hori hor dauden hitzak dira, hitzak, ez? Baina azkenean merkatura jo behar duzu, ez? Eta kasu batzuetan, ez dago arazorik, erran nahi dut, bizi balin bazara hiriko eskor batean eta lur pixkat balin baduzu, bueno, baratza hor dago, ez? Probatzeko aukera, ez? Baratza hor dago. Iparraldean amapak, konsumo taldeak indartzen nahi dira, zuzenen erosten dutenak eta baratzen falta dutez, normala da. Gure kultura ganaderoa da, abeltzaina gara. Baratza egin du etxeko pixka bat eta gaizki. Baina baratza ongi egitean eta kultura bada ere bai, ikastea eta lan. Baina hori ez da aski herri oso bati alternatiba emateko. Erran dute, zenen azkenean da, zu sartu behar zara, alta eman behar duzu asegurantza sozialan, produktu bat izan behar duzu, bere baldintza sanitarioa bete behar du, bere araudia bete behar duzu, dinamika batean sartu behar duzu, eta nik eredu hori esatu, eredu hori bere mugat ditu, eta ilusioa eta lana, baina nik uste dut, hau nitze gazte sartzen direla eta gero ez direla iristen. Teorian oso poliki gelditzen da, dena ekoitzi, dena saldu, baina gero azkenean hori ez du zenik egiten. Eta batez ere, hasieratik ez balin baduzu ikasketa prozesu bat, ez da erresa merkatura joatea, ez da bat erresa. Eta bai behar dela enfoke komunitario bat eta kooperatibista bat ere horregon behar du. Adibidez guk orain lau baserrien artean hartu dugu langile bat urte guzian txandaka. Batetik bestera. Azkenean erten duzu, guk ere mina hartzen aldugu, normalen ez dugu bajarik hartzen ino, ez gara gaixotzen, ez dugu COVID-arik, ez dugu gaixotasun mentalik, bueno, edo bai. Baina gara planteatzen, azkenean zer pasatzen nahi da baserri horitzetan gelditzen. Nik horregatik erraten dut, oso kritiko naiz, nekazaritza familiarakin ez. Nekazaritza familiara zen dela gutxi arte, familia azten bazen, eta familia horrek parte hartzen zuelako lan horietan. Ez lan erra emuneratua, etzagun denen soldatik, Baina, orain gertatzen dena da, gainera, ekofeminismoko jardunaldi batean erran zen, el problema es que nek erran nion, unibertsitateko irakasle Sevillan zen edo, el problema es que en los caseríos de mi pueblo se ha quedado un mutilzar, ¿no? Un estos solteros, que ya no es que no haya mujeres, que lo que hemos heredado es que gizon bakarra gelditu dela, eta hori ja bukatzen nahi dira, horri buelta nola eman behar dizu, lur horiek ze izan behar dira hemendikan 20 urtetara, zeren dena daude jubilatzeko jubilatu ez badira ere. Eta bai, eztabaida komunitario izan behar du, eta bai sortu behar dela dinamika bat. Baina dinamika hau, eta begira, denak hau bete horz dago, Europan ere, de la granja la mesa deitzen da, oraiko politika berria, eta bultzatu nahi da nekazaritza ekologikoa, eta dirua etorriko da. Baina, Europako diruak, milioiak eta milioiak non gelditzen diren. Guk egin genuen proiektu bat baztango plan estrategiko bat, geren garaian, eta gero ikusi nuen nola funtzionatuen diru publikoak. Gastatu ziren 16 milioi, LKS-ek proiektu estrategikoa baztango behar zuena. Diru hori eman zitzaien eta utzi zitzuten nolako testo bat. Hala, egin zazue. Zuek egin behar duzue proiektu estrategiko. Hori da, haiek egin dutena da, guk uste genuen, espezializatuta balin bazen, hori egiten dute asesoreek, hori egiten dute, dirua horietako, zederna gara lur, garapen agentziak, bai, feria batzuk laguntzen dugu, merkatu batzuk egiten dugu, kanpotik heldu den dirua, eta erraten baitugu denetarako behar dela dirua, eta dirurik gabe ez dagoela ezer, ez? Gainditzen iosi behar dugu, pixka bat, hor dugun oztopoik handina, eta da jabego pribatua, ez?
Claro, lurra ere bai ez dago denen eskura. Eta nola egiten dugu jende gehiagoren eskura egoteko? Edo... Eta eskola da arazoa, eskola urte luze horietan aurra lurretik ateratzen da, ez da ikasten. Bai, herritik ateratzen da, herritik ateratzen dugu. Gazte horia eta belaunaldi batzutan, ez dugu ia kontaktu hori eduki, berez ez, familian ez bat duzu eduki eta askotan ez da hori ere. Bai, egia da. Orduan, nola gazteriak helduko zaio nekazaritzari edo... Lehen badago arras gauza importantea nekazal kultura horrek. Herri indigenek eta kultura da lurrak eta zure gurasoekin bizi zarela. Eta ikasten duzula lanean ere bai haiekin. Eta ikasten duzula gauzak zuhaitzak izendatzen, xoriak izendatzen, errekak izendatzen haiekin. Nekazal kultura batean, baina beste hiritar kultura batean, erteko moduan, nik konparazio hori jarri izan dut abeltzaintza industriala eta abeltzaintza etxekoa, ez? Edo, ez dut, da, amakin hasi behar dira, umeak azteko garaian, ez? Ez dugu berehala kendu behar amai, ez? Nekazaritza industriala egiten duen bezala, ez? Kasu honetan, guk gure gurasoekin lan egin dugu, gure seme-alabek ez dute gurekin ezer egin. Eta gainera gurekin egotea, nola egongo dira gurekin aurrean smartphone bat balin badute 11 urte dituzten ereko. Ez? Aldatu da ikerari, baina... Baina gauz horiek pasatzen ari dira, gertatzen ari dira, eta hoxe, azkar, eta gu pasatzen uzten edo... Eta gero, haizu, virus bat, tapa. Eta zer, non gaude, zer ari gara? Eta ez, jantzi behar da, eta xertatu behar da, eta, ostras, non gaude? Ikusi dugu, zerbait gertatu da hemen, ez gara ohartu, pasatu azken urteotan, gauza joan dira oso azkar, eta zerbait pasatu da ez gara ohartu. Gara ohartu non dauden printzipioak, non dauden baloreak, eta... Ez? Baina, bueno, ez dut ikusten pesimismotik begiratu behar denik. Baizik eta egoera zailak eta krisiak beti dira aukera bat, esaten dena, ez? Aukera bat, gauzak norberak bere egiten duena baloratzeko, ez? Eta kokatzeko. Ni ere inkomodo nago, Ni arroltze ekologikoak egiten ditut, baina ni arras inkomodo nago. Zeren, azkenean, ni ere sartzen naiz dinamika industrial horren baitan. Guk azkenean pentsio ekologikoa gastatzen dugu, eta eredu honek ez du... Pentsuetxeak hartzen digun bitartean, funtzionatzen du, baina pentsuetxeak esaten digu, aizu, ezin dizut pentsio ekologikoa ekarri. Eta, akabo, nik sobran ditut oio gehienak batzuk geldituko dira, baina hartuekin ez dut erruten, Eta ezin dut patu aseguroa, kontrol tasa, elaborazioaren tasa, bertzearen... Gasto fijoak ezin dira ordaindu. Homeopatia o zerbait? Homeopatia, bai, sendatzeko, baina jateko. Yo te quiero hacer una pregunta y perdón por no hablar de usted, ¿no? Vos decías que un poco el futuro sería organizarnos en cooperativas, en comunidades. ¿Cómo se puede hacer cuando hay tanta legislación que no permite? No, claro, no. Digo, la comunidad... Creo que sería lo ideal, ¿no? Juntarnos 10 personas, buscar No, una tierra. no. Sí que hay posibilidades. Sí, pero la legislación está... Son... El no construir, por ejemplo, no puedes coger 2 hectáreas y decir, bueno, vamos a hacer 10 casitas porque ya no es urbanizado. Mandar al sistema a la mierda. Sí, no pagar impuestos, no pagar todo eso. Si vas a hacer una cooperativa, ya necesitarás una empresa asesora, necesitarás
un no sé qué, y ya estás en el sistema, ya vas a tener que tocar 25 oficinas para nada. Yo creo que salirse de todo el sistema es casi imposible. Necesita ir a la punta de un cerro, ¿no? Pero cómo, sí, es verdad. cogiendo lo menos posible del sistema, poder hacer frente a toda esta situación. Sí, no, ahí estamos, es difícil para todos. Ahí estamos. Colaboración entre los ciudadanos. Y más esto, ¿no? Menos dejar el poder a los demás. Bai. En vez de caer en el derrotismo de haber desabastecimiento, paro total, etcétera. Es que igual de Donosti venimos todos aquí, y entonces... Nari hori iruditzen zait, ez, pesimismoa dela estrategia bat. Orduan, Claro, beldurra sortzen du, hogei seguritatea, niretzat, musukoa hori dena izan du da bildurra, desconfianza, igual este viene, el otro, hay que ha tosido, hay que, ez, hori da hemen gelditzen da. Beldurra eta goseakin kontrolatu duzu nahi duzu guztia. De hecho, la cantidad de suicidios que ha habido, que ha salido más muertes por suicidio que por coronavirus. Pero no es así. Se puede muerte por COVID. Que no es así. Lo de los muertos, eso, en los pueblos más o menos de estos habitantes, o sea, gure herritan, herri horietan, badakigu urte hartzen jende ditzen da. Gutxi gorara ez, berdinak dira. Hori badakigu. Igual beste hiri honditan, ez da gero da ingo dute, baina, ikusten dugu, orduan, bale. Mirariako. Turista itzeli, eta putzu hortan sartu, eta, bueno, aurrera. Bai. Kantatu eta launekin egon. Bai. Hay que estar con los amigos y hay que disfrutar de la vida. No se coma. Disfrutatu bizi. Está difícil el asunto. Claro, se puede. Adibidez, sakana badaukagu egoera bat orain komplikatu egin behar geneukan abiadura handiko trenaren proiektua zeharkatzen zuela sakana guztia. Eta orain baditugu beste bi proiektu direla linea elektrikoak, autopista elektrikoak, 2 linea pasatu behar dituzte, ez da guretzat, da dena frantziaren amaten. Bai. Hoi da energia berdea. Hori esaten zenuten elurraren, gainera hori erabiltzen dituzte beti elurrik hoberena, Ikusten da, proiektu horiek baztan ere ditugu arrobi bat eta bertze urbanizazio bat. Lehenik, abeltzainak eta desagerraz dituzu hortik, eta gero nahi duzuna egiten duzu. Eta horren dere plan supramunicipal bat, eta jazta. Eta gero nahi duzuna egiten. Iritsi gara puntu batera, hori zela urte batzuk egizela bilera bat, abiadura handiko trenaren proiektua pixka bat azaltzeko herritarrei, eta herritarra asko joan ziren, zekitelako beraien lurrak afektatuta dago ziren, baina nolabait ez ziren, abeltzainak denak ziren pentsamentu berdinearekin. Aber que de lo mismo. Aber zenbat ordaindu behar didate lur eremu horregatik ez. Eta nolabi edo hiru abeltzen gaude, besteak, aber, ekonomikoki etekin ere bat ateratzen dute. Baina asumitua. Bueno, horretik ez dakigu hasi berri gara, gai horrekin zera autopista elektrikoarekin, baina ez du, kriston horreta, bihar paralerdi bat da enpresa pribatu bat. Garapen jasangarria da. Hori da garapen jasangarria. Zure eremuan ez dituzu ezarrak, gero tortzen da, enpresa pribatu bat, eta esaten du. Gaudena, ez ditu udaleko arauak bete behar? Hori da? Zera, Parque Nacional, no sé qué, protección, no sé qué,
bazeren badugu bertze eztabaida bat, eta da, badakizek jantzin badagola Irisarri Land, parke turistiko, baztan ere badago Bertiz Park, txiki bat, baina badago Bertiz Park. Eta orden Bertiz Park eta Behartzun Park, ez bia gestionatzen dituen enpresak ampliatu nahi du, 4 milioi euroko inbertsioa presentatu du baztanen, ja gelditu dela, azpiegitura eskasa dela, ez? Eta orduan, nahi duela, eta hor daude, sartzen dira bideak, lur komunalak, eta hala mantzitzaizkion. Eta lur komunalak nekazal erabilerako zehaztuta zeuden. Baina lur komunalak turismorako erabiltzea, eta baimena eman zitzaion hori egiteko, baina ja horrekin ez da konformatzen. Antza denez, igantzikoak ikusita, gelditzen da, ez? Eta hor beste borroka, gainera, badakizu egiten duten, bertakoak balin badira, bere langileak erabiltzen ari dira, ez? Ari zarela bere enpresaren bideragarritasuna zapuzten, eta bertako lanpostuak izorratzen, ez? Eta hor ari da kainakin, baina turismoa da gaurko ogia biharko gozea. Eta hori esaten dut, aste zainduan, bastan jasi inbaditua egoten da. Erran nahi dut, hortu Erratzu eta Maiur, eta ja azkenean honek ekartzen du dinamika bat, bihurtzen zarela, eta karo, ja hori saltzen da denen onura dela, ez denen honetan dela, eta egia da, sektore batzuk beharrezkoa dutela, baina denondako ez dela ere bai, ez? Bai. Iparraldean ez dela, hortak, ez berretan adibidez, ikera, inguru berretan. Orain iparraldean pasatzen nahi dena da, presio etxe bizitzaren espekulazioa da, idela barnealdera sartzen, eta hor ikeragarrizko proiektu espekulatiboak urbanismo aldetik, normalean gainera dira, badakizu hirietek heldu dena jaure jendeak ez du nahi etxea bakarrik, etxea bada bere lurraki nahi du. Ez, badakizue konfinamendu honek ekarri duen psikosia horrekin eta badagolakoz lurzaindia, badagolakoz sindikato bat eta badagolakoz nork aurre egiten dion, ez? Nork aurre... Legez lotua daude, hor adibidez, hor ez daiz herritan, baserria eredentzia hartu zuten seneideak ez ziren ados jarri, eta epaitegi batean erabaki zen etxea saltzea. Eta etxea saltzea erabiliken denean, hor daude promotorak edo dena delakoak horren atzetik. Baina bere nekazal erabilera ja galtzen da. Zena, zuzen eskatzen den prezioa baliatzen da diruaren logika hori, ez. Diruaren logikan funtzionatzen balin badugu, beste gainerakoak ez dute balio. Ikusi, erosten munduzte etxeak, batera ikusi Parisetik, Bai. Etxean edo, zautu ikustera da, ez, etxe bat. Eta berdin zaie, baute diru, batzeko. Bigarren, hirugarren etxea edo. Bai, eta han, Europa mailan gazte gehien instalatzen nahi diren tokia dira Benafarroa eta inguru hau dugu. Baina hala ere, galtzen dena ise gehiago da. Bai. Ez da. Bueno, arroltza bildutuk edo... Nik ere bai, Erdin. Bitxor izpuran egon da. Izpuran egon da, bitxor, bai. Bazagola jendean. Egun pasa ziren, goizian baziren bizlari, luze mintzatu dira, ni bigarren ikuset. Han itzaldia desberdintzaten dira, Soinua, bata bestearen atzetik. Gero, artean ere bazkatzeko orduan berez musikariak. Gero, gau pasa edo.
Atxaldean mintzatu barra zen bizitzakoak, zitu ziren atxaldean. Eta horren naiz. Oidor de konferentziz. Ba, egun launetik gora batzien, dena, zaban, puzten lokala gainera, bero bairuekin, ostatua martxan, janarie, denetekan, edarie. Ardu daudela dela beren pegatinekin, izenekin, beren izenekin, no. Dena grabatzen zuten, puzten aparatuak egin dena grabatzen. Mikrofonak jendera zen. Mikrofono pare bat egon zituzten, aldatik bertzera, jendeari gero galdari bertzen nahi. Frantsesez gehien bat. Frantsesez. Bai. Jendeari jendeare bat. Bai, hemen ere pasatzen da, historia honekin, Euskaldunak fededun. Euskaldun fededun. Lehenago Elizan eta orain Euskal Herriko Unibertsitatean, bai, segitzen du fededun izaten. Bueno, zer, badugu planik goizuetan edo potetxo bat hartuko du edo? Jose guarda. Konsumo bizion divertido. Bueno, hasiko gamotzatika, gero Jose guardara, eta gero estudiondora, eta gero afaltzera, eta jazta. Bueno, bien Baserri bekarrik ez du. Zirkular, baina gero ikusiko dugu zirkular basakabi aldera ber nola zirkulatzen dugu. Bueno, alzat tokia, goizutan badago tokia. Vale, itzuli bat. Aberrak izan, o lo que sea, gero loteko badago. Ez gara inurrun, Txoferrak lo hartzen du hitzalditan. Gero ez. Baina, bueno, gelditzen zara nota. Baina, ganginen ikastaro batera Barcelonan dago. Ez duk ine ikastaro hori? Hori, inberruke, El huevo diferenciado. Huevo diferenciado. Da, eskola, abikultura eskola da, la Real Escuela de la Abicultura Española. Eta dagoen Arenys del Mar. Arenys del Mar. Hoi egiten duzte, hoien esku daude publikazio batzuk hegazti gintzari buruz. Horren joan ginen, egun bateko ikastaroa zenez, bueno, garaio hartan proiektuan burutan nuen eta diploma beti ongi etortzen dire, gero diru laguntzak eskatzeko, ez? El huevo diferenciado, ara tiritsi, eta bitor goizean lo. Ikastaroa entzun, eta gero bazkaldu genuen bapo, eta arratsaldean bitorrezna eta beste biak lo. Eta orduan nik beti esaten dut hiruen artean diploma bat atera genuen. Bueno, etzen interesgarriegia, Hain zuzen ere bertako zuzendariak etzuen idea haunitzik. Publikoan zegoen jendeak gehiago bazakien. Hain zuzen ere, Castello familiak egin zuen eskola hori, eta eskola hori izan da hegaztigintzaren industrializazioa egin duena Espainian. Katalunian ziren hegazti gehienak, zerri gehienak ere bai. Eta orain pentsazazue, orain igual etorriko den lehen esan dizulez, gara lehen ez dugu hitz egin, nekazaritza industriala eta osasuna ere bai hitz egitekoa da. Zen oraingo zoonosiak, oraingo birusak eta ez harritu hegaztien gripearen birusakin segitzen dugu ikateratzen aldituko joa kanpora, ez? Bai. Nik ere bai, baina San Martin de Unskoak ez. Pitillasko laguna dago eta debekua dago kanpora ateratzeko orainik. Eta txerriekin... Bai, zenbait tokitan bai, baina denei ez. Hauek San Martin de Unskoa deitu zuten eta esan zieten orainik ez ez. Eta zerriekin pasatzen aldena da peste porzina zen. Orain adibidez ikusi bara zein den kontestua. Kontestua da Espainia pasatu dela produzitzera kriston zerri pila. Kriston mankrabajanako parasoz kriston zerri pila Txinak demanda zuelakoz. Eta harrigarria da, abeltzaintza industriala gai da urte batzutan industria bat deusezteko eta berria eraikitzeko. Oilo errudlekin hori pasatu zen. 2012an sartu zen normatiba bienestar animal eta kaiola kendu behar ziren.
Urte 2013an eta 2014an Espainiak esportatzen zituen milioika arraultzea, eta horregatik izan ziren gero arazo sanitarioa salmonellaren eta, baina granja guzia, transformazio guzia eman, eta handikan bertze 3-4 urtetara ja berriz ere esportatzen ari da arraultzea, ez? Eta horren zerriena, karo, itxi behar dira granja pila bat, makrogranja horietaik. Zerrienak, zen Txinak ja lehenagoko produziora itzultzen nahi da, eta gainera gehiagora doa, eta ja ez du demandatzen Espainiako zerririk. Beraz, ez harritu, si aparece la peste porcina en España, en las granjas de cerdos, y se sacrifican cerdos, eta por lo menos las aseguradoras ponen dinero edo auskalo. Baina, eta gero kulpa ematen zaie basurdei, ez? Ematen zaie gaztiei, eta ikusten balin baduzue gazti bat zuen etxinguruan gripea zilda, ez? Lehenik ikusi duzu noizbait txori bat hilda, ez? Nik oiluak ikusten ditut, tartekaila, baina txori bat hilda ez da erretxe ikusten, Eta erran nahi dute, la gripe en los pájaros salvajes hiltzen balin badira eta topatzen balin badira, beste arrazoi batzu batik hildira. Gripeik egaztietan ez dago, gripea gure asunto estazionala da, eta kanpoko animali basatiak bertze hotz beroarekin bertze harreman badute. Guk arropa patzen dugu eta kalefakzio eta sua pizten dugu, baina kanpoko animaliek larrua dute, luma dituzte, eta termorregulatzen dira bertze erabatez, eta ez dira birusaren kuentua, ez? Birusaren historia. Eta gaixotasuna, baina hori ere erabiltzen nahi da, baita ere hildo horrekin, hildo behar bada, abeltzantza industriala, emergentzia klimatikoa, bertze alde batetik, arazo sanitarioak, bioteknologiakein sortzen diren alimentoak seguruak dira alde hortatik. Bueno, ez dakit zehari nahi zen berriz itzuline, deformación profesional. Nik ezka badar igual. Gu muizerez gamitatu, Deformación profesional. Ematen du biologian ere oso jarrita zaudela, o zuek ze pensatzen duzen. Nire pertzizioa da, ez dagoela insekto handiak, kakaren insektuak, bai noski, korotzen atzean daudenak, baina inpilin pausak, sorgin horratza, matxin saltoak, insekto, erleak, erleak esaten dute, txinak listorra izan daitekela erleen falta, baina ze gertatu da. Esaten dute, glifosatua direla, eta ez dakizet, baina adibidez hemen glifosatorik ez dago, ez daude plantazio handirik non glifosatoak erabiltzen diren, Baina glifosatua Roundup da bere marka komerziala, seguro goizutan erabiltzen dela inoiz baino gehiago orain. Bai? Roundup, herbizida, sasiak erretzeko. Bueno, lehenago baztanen segakin, belai guzien bazterrak garbitzen ziren segakin. Ez behin baino gehiagotan, segakin. Jendea bazagonean etxean, traktoriak iritsi eta ja hori egiten ez denean, orai gehienek badute kriston herbizida zisterna, eta kriston zisternakin erratzen nahi dira sasiak. Orden erran nazazu, insektuak hor daudenak hartzen duten tragoakin. Ez da. Desbrozadora eta, azkenean, bai. Lurrera boltzen dute, Sakanan ere zisterna traktoriakin eta... Ez da bakarrik bide bazterra garbitzeko, baita bide berria garbitzeko, autopista garbitzeko, eta erabiltzen dute, baina
faktoa jartzen duena, edo ras jartzen duena, edo hori, denak erabiltzen. Bai, hor ja... Ekologikoan ez duen egiten, denak erabiltzen. Bai, hor ja sartzen balin bagara zerealean eta pentsatzazu, balin badute onjo baten problema, eman. Gero, berai bazterra segidan konturatzen zara, pozoia ibili den edo ez. Garbi bali badaude, eta larra egiten ezpada geri, han, zehor ibilutela bertzen da larra, bere esetortzen diren, ez da moztuzu hartzeka. Zegala zautzen da. Bai, ez. Hori bai. Igual dena berde dago ja momentu hortan, baina banden urtean emana bali bada, nahoritzen da, ez da hola, dena ez larri. Eta gero bertze bat, insektuak antena bat dute, denek, eta gero eta elektromagnetismo gehiago dago, antenak hor daude, sakelekoak hor daude, eta sensibilitate desberdina dugu animale guziek. Baina, eta gero, ni adibidez zuk errantu sorgin horratzak, purinak botatzen duzten, asko erabiltzen delako purina baztangoa beltzainek eta botatzen duzten erreka ondoko belaietan, han ez duzu ikusten sorgin horratzik. Adibidez, aizarotzen ohartu nintzen, han errekai begira sorgin horratzak nona ikusten ziren. Uraren kalitateak, uraz kontaminatu egoteak, hemen ikusten dira. Azkenean da, inguruaren kalitatearen ezaugarria dira. Horrek, sorgin horratzak eta ur garbia balin bada, egongo dira gero ur gaineko nola erraten duzu zapateroak, eta bertako amorrai txikiak eta amorraiak eta... Ez da hit, hemen gorreketan nola daude? Gutxi amorria. Amorri gutxi. Bai. Leheno botzen zuten, joan ja... Eta gutxi dago hemen, Eta pentsa, artikutza bedan. Bai. Hande bekatu hona, betitik, pisten amorri pila izan da, hane asko da. Asko, bai, pistik ez du egin. Bai. Nik ustitute, Lehen hazien pistik, ez ez. Baina leheno botzen zuten, amorri botzen zuten. Artikutko nadidez, amorri pila izan dena. Bai. Oan, ere, ez da, ikusten. Bai, hori, nik, arrantzale, egia da baztangoraketan eta hori da, lehenago amorraia bazaun haunitz eta amorraia haundiak ere bai, erreketan, Erditzera igotzen ziren kriston amorrai puskak, erreka, egia da, erreka gehienek ere ur gehiago eramaten zutela ere bai. Uraren kalitatea ere bai, oxigenoa behar da, ura oxigenoa behar duta. Baina, orain adibidez badakizu ze pasatzen nahi den, ze problema dagoen. Problema dago, medikamentu pila erabiltzen nahi dela, depuradorean ez dela garbitzen, eta amorraiak generoz aldatzen nahi dira, sexoz aldatzen zaila. Pentsatzen ze, aldaketa genetikoak ekartzen ditu medizinaren erabilerak, esageratuak, karo. Komuneko zulotik doaz denak. Beste erreka normal oiten ez, hor gauzik ez doa, garbila, erreka txikitan. Erreka txikitan ere ez dagoela. Hor gauzik ez doa. Garbia, du garbia. Guz garbioetan, guztuna, hankaluzten, koluzte hori. Gartza, bai, horiek ere asko daude, bai. Bai, horiek esatute 3 kilo behar ditula egunean? Bai. Bai, eta lehenago etxian etorriko ez? Lehenago etxian ikusten? Lehenago etxian ikusten? Nire errekan ikusten dut. Gero hemen ez dakitzu guk ja baztanen gertatzen dena da, harremanak lehenagoko baserritarra jendea egotea, kanpoko deitu ezagun piztiak esaten zitzaien zure etxaiak zirelakoan, ez? Gaur, baztan dekatatzen karretera gurutzetu du orkatz batek gura itzinean, ez? Orduan, animaliek ja badakite kotxea ez dela arriskua beraientzako.
Erran dut, zu pasatzen baldin bazara zapelatz baten ondoan, lehenago zapelatzak egoten ziren telefono posten gainean. Distantzia de, umbralde, animale basati bat eta ezitua dagoen animale da distantzia fisikoa. Eta beldurrik ez duenean hurbildu egiten gara, gu ere bai, beldurrik ez duenean hurbildu egiten gara, gure animalia gara, baina hurbiltzen dira. Eta orain jartzen dira pikate baten gainean, zapelatzak. Eta pasatzen zara kotxearen ondotik, 2 metrotik eta ez dira mugitzen. Lehenago zapelatzak ez ziren jendearen gana hurbiltzen. Berdin animale gehienekin. Guk konfinamendu sartu ezkero, goizueta betetzen zaitzue basurdez eta horkatzez. Bai, ala da. Eta han duguna da koipua. Edatzen ari da erreketan. Koipua ez dakit zer den, Frantziako, Ego Amerikako marraskari handi bat, arratoi handi bat izango balitz bezala. Eta hori, larrua kentzeko ekartzen zen Frantziara eta edatu dira ibai gutxietaz, eta ja badira 25 bat urte, eta gertatzen dena da, orai abeltzaina lehen esan dizuetan bezala, tratore gainean ibiltzen da. Eta tratore jeisteko gero eta gutxiagotan, gero eta makina handiagoak, gero eta eremu gehiago egiteko, eta gaur, zabaltzen ari dira erreka guztietan, ez? Nola dituzu? Koipuak. Bastanen ja, eta lehenguan ikusi nituen guarda pare bat ari zirela horren egizien eran, kontxo. Baina erraten nielakoz ni, eta horiek zer, horiek ez dira, espezie invasoreak eta eskazkenean... Esate beren bestelako bota itzuntu gaina hundi ditu eta... Bai. Bertako espeziek eta bota ditu. Bai. Hok kontua da, azkenean, baratzean sartzen balin badizute, bai. Ez da kastorra, kastorra ez da, ez. Kastorra ere bai, ez? Ere bai badago zen. Kastorra ere badago, bai. Kastorra argan ere baumen dago, kastorra bai. Eta gero bestea da bisoi europarra, Amerikarra sartua dagoela eta hemengo, bai. Hori dago, bai, baztanen jartzen dituzte arteak kontrolatzeko bisoi europarra, eta hor sartzen dira bisoi europarra ez diren bitxo guziak. Bengoen askatu zuen eta zen fuina bat, ez? Eta fuinak eta jinetak eta horiete, baina bisoi europarra kasik ez dago, baina hala ere, dago arautegi bat ez dakinon bisoi europarra zaipatzen duena eta hor dauden langileak kontratatzen dira bisoi europarrako eta gainerako guzia, hemen dirua ekartzen du bisoi europarrak eta gainerakoa lehengua jineta ikusi nuen lehenbiziko aldiz, bizia ez nuen ikusi jineta bat, eta etxe ondo dut jineta bai. Jineta bai. Katak bai, hemen ikusten da dixente. Bai, horregatik, bai, hau. Bai. Horre, liburu horretan ongi agertzen da, goizuetan berri. Baserriak eta agertzen dira oso liburu polita da, bai. Batziko, ez da hemen bizi ez, hori lehitzan bizi da, ez? Bai. Bueno, guazen. Bueno, nik hemen dut. Bueno.